Kaixo, bideo honetan aurreko bideon ikusi dugu matrize bat zenbaki batekin biderkatzen dugunean. Kasu honetan ikusiko dugu matrize bat beste matrize batekin biderkatzen dugunean. Notazioa eta A bider B. Orain arte biderketa guztia ikusi dugun bezala. Beraz, lehenik eta bi ikusiko dugu zein den matrize bakoitzaren dimentsioa. Gogoratzen dugu dimentsioa jakiteko, lehenik eta bi jakin behar dugu zenbat lerro dauden, beraz kasu honetan daude bi, eta bestetik zenbat zutabe. Kasu honetan daude bi. Matrize karratu daukagu zerraitik. Lerro eta zutabe kopurua berdina delako bi bider bi. Jarriko dut guztia berdina sobeto ikusteko bi bider bi. Eta bestetik B matrizean daukagu bat eta bi lerro, beraz bi, baina kasu honetan dauzkagu bat, bi eta hiru zutabe. Beraz, bi bider hiru. Hemen idatziko dut A bi bider bi, eta hemen biderketa B bi bider hiru. Horreko bideoan komentatu dugu bi matrizen arteko batuketak edo kenketak egiteko haien dimentsioak berdin-berdinak izan behar direla. Kasu honetan, bi bider bi eta bi bider hiru ez dira berdinak, beraz A eta B matrizen arteko batuketak eta kenketak egitea ezinezkoa da. Baina biderketetan ezberdina da. Berdinak izan behar diren zenbakiak ez dira dimentsio guztiak. Bakarrik lehenengo matrizaren bigarren dimentsioa eta bigarren matrizaren lehenengo dimentsioa. Kasu honetan, bi eta bi direnez, biderketa egin daiteke. Eta lortuko dugun matrize berriaren dimentsioa, jarriko dut A bider B, baina edozein modutan deitu ezakegu matrize berri hau, AB deituko dut, AB, bere dimentsioak izango dira, bere lehenengo dimentsioa bider bere bigarren dimentsioa. Lehenengo dimentsioa emetik aterako da, eta bigarren dimentsioa emetik. Beraz, lortuko dugun matrize berria izango da bi bider hiru. Hau da, gure matrize berriak izango ditu bi lerro, bat, eta bi, eta hiru zutabe, bat, bi, eta hiru. Beraz izango ditu guztira 6 elementu zenbaki bat, ez dira zeroak, dira hemen zenbakiak agertuko direla. Orain ikatzeko dugu zenbaki hauek zeintzuk izan behar diren eta zelan kalkulatzen diren. Baten batek pentsa dezake, biderkaduraren matrizaren dimentsioak izango dira bigarren matrizaren berdinak. Ez, kasu honetan kasualitatea da bi bider hiru eta bi bider hiru berdinak izatea. Oso kontuan izan behar duguna da, zenbaki hau eta zenbaki hau berdinak izan behar dira hau existitu ahal izateko, eta behin hori betetzen denean, bere dimentsioak izango dira, bien arteko nahastura bat, eta kasu honetan, justo koinzitzen du honekin. Orain gure helburua da, eta zelan kalkulatuko dugu bakoitzaren, matrize berriaren elementu bakoitza zenbat den? Horretarako argi izan behar duguna da, joan behar gara lehenengo matrizaren lerro bakoitza, bigarren matrizaren zutabe bakoitzarekin biderkatzen. Hau da, horizontalak bider vertikalak. Orain ikusiko dugu beto. Lehenengo matrizean hartzen dut lehenengo lerroa. Bat eta hiru. Eta biderkatu behar dut bigarren matrizearen lehenengo zutabearekin. Lehenengoan bakarrik lerroak eta bigarrenean bakarrik zutabeak. Beraz, bat hiru eta bi hiru. Eta egin behar dudana da. Lehenengoarekin biderkatu, bigarrenarekin biderkatu, eta hien arteko batuketa. Hau da. Bat bider bi, gehi, hiru bider hiru. Orain, joan gara, hurrengoa egitera. Ordena berdin dio, hartzen dut orain. Beste kolore batekin. 0,2 hartzen dut bigarren lerroa, eta biderkatzen dut berriz ere honekin. Orduan, lehenengoarekin 0 bider bi, gehi, bi bider hiru. Eta batek esan dezake. Eta zergatik jartzen dituzu hemen zenbakiak eta ez beste leku batean. Azkenean, fijatu behar gara, lehenik eta bine hartu dugu lehenengo lerroa eta lehenengo hilera. Zein da aman komunean daukaten leku berdina? Hau. Beraz, hemen idatziko dugu, hemen goian. Nik egiten badut matrize batean, lehenengo matrizean egiten badut, lehenengo lerroa eta lehenengo hilara, justo koinzituko dute lehenengo gai horretan. Bigarren kasuan egin dugu
bigarren lerroa lehenengo zutabearekin, hauek koinzidituko dute bigarren posizionetan. Eta horrela joango gara guztiak egiten. Modu horretan, ondela atera zaizkigu. Adibide bat ikusiko dugu. Bat ikusteko. Hau lortzeko, zer da lortu behar duguna? Hartu behar dugu goiko ilara, goiko lerroa, goian dagoelako, eta hartu beharko dugu azkenengo zutabea. Azkenengo zutabea, beraz egiten dugu. Bat, bider, bat. Gehi, hiru, bider, lau. Eta horrela, guztiak ikusiko zuen modu horretan agertzen direla. Eta orain eragiketak bakarrik egin behar ditugu. Bat bider bi, gehi hiru bider hiru. Hori da, bi, gehi, bederatzi horrek ematen du. Amaik aurrengo bat bider 0 gehi hiru da, hiru. Bat bider bat, gehi hiru bider lau, amabi. Bat gehi amabi, amairu. Bean, 0 bider bi 0, bi bider hiru, 6. 0 bider 0, 0, gehi bi. 0 bider bat 0, gehi bi bider lau, sortzi. Beraz, hau izango da A bider B gure matrize berria, eta hori da gure emaitza. Gogoratu, lerroak bider zutabeak bakarrik egin dezakegu hau eta hau zenbaki berdinak direnean. Orain joango gara ikustera nolakoa izango litzateke B biderra. Hemen daukagu, berdina, orain aldrebes jarri ditut. Orain B biderra egin nahi dugulako A bider B beharrean. Eta fijatzen bagara, lehen komentatu dugu berdinak izan behar diren zenbakiak dira lehenengoaren zutabe kopurua eta bigarrenaren lerro kopurua. Kasu honetan, ez dira berdinak, beraz, ez da existitzen. Ez da existitzen bi matrizoien arteko biderketa. Ezin daiteke egin. Zuek ikusteko posiblea dela matrize bat ez existitzea, existitzea, ezin daiteke eragiketa egin. Baina askoz ere garrantzitsuagoa da hurrengoa. Lehen kalkulatu dugu A bider B, eta orain saiatu gara kalkulatzen B bider A, baina ezin izan dugu. Hau da, A bider B ez da izango B bider Aren berdina, eta hau da oso garrantzitsua zergatik. Txikitatik zenbakiekin bi bider hiru, edo hiru bider bi egitea, guretzako guztiz berdina zen, baina matrizeekin hori ez da gertatzen. Eta esango nuke hori dela matrizeetan aldaketa mentalik handiena. Eta ez badugu hori kontuan hartzen, ondoren guariketetan hankasartze galanteak izango ditugu. Matrizen ordena biderkatzen daudenean, batuketetan ez dago inorako arazorik, baina biderkatzen daudenean ezin ditugu aldatu.